guk itxien, nien beti guk hiru eizpo, beti gindu, bueno, eta nahi erroartian, nahi erroartian behika, danaika. Gure artian, dana zanika. Gure denpora eskolan danak gie. Danak gie. Bai, emoteko dana bat abestei. Da, oin be, ba, hola mutila peba, bai, baina emakumiek ez. Nesken artian oso gutxi. Nesken artian ez dut entzut, eh? Oso gutxi. Gutxi, oso gutxi, eh? Ke ba, obabez ez dakit. Obabez. Ez, eta gaztiek bat, pensatzen dutut gurien alabiek eta kuadrelean danak euskera ziten dugu, baina ika... Baina ika ez. Hor, baixo hon edade bat, mutikuak bai ika azten diena. Mutikuak bai, hor, edade baten hasi ditun, eta auzoko beste mutiko batzupe, ba, gure edade inguruko beste mutil batzupe, nik ika entzutetxuna doin, eta neko normal geixenian ika itxeso nahi, baina neskon artian ez ton hori pasau. Karo, galduta dauena garbi dau. Geu egiten du nik usteot azkenetakoak ika eta galduta dauena neska artien mentzet garbi dau. Azkenengo nik usteot uste gure ondorengoak gure 8 10 urte goiti beti kortzi. Uste izan dela gauza bat itxin jana pasaien eta konturatu gainak gu xixa galdu du. Ze azkenengo generazioak asko ebalten dagoenak, ba izango dira gaur egun jairu eta amarruten bueltan da etenak, operreta marretik jairu eta amarrera bueltan da etenak. Ze, ja berroekoak ez duzu entzuten, da gu eta amarriko pez, da gaztio bat gutxi hau. Zeatik, mutilak, ingo mutilak, oi, hogeita bi, hogeita iru, hogeita lau, hogeita bostutekuek euren artien, euren modura, ikizune, i, eta neskan artien, batez. Zeratik etxenea. Hora, arrazoi maten gogun. Bai, baina, eurak euren itxien espazio nahi hola iten, zelik ez ekozio nahi ba. Klaro, bo izion ba. Ez que eurak aitamak, aitamak ez sekula etxe behin goika. Kau, sekula etxe behin goika. Claro. Zeuen artian, bai, baina gero eurak claro. Semea labakin ez da behin. Sekula ez da behin. Ez ez da gixei. Claro, inin bixate eurak. Inin bixate. Nokin bixate. Nok ez dut asko aporta une alabiekin, adibidez, ez dakit. Igual horti du, ja. Claro. Bai, gau, lehenengo pausua. Ni neuk, nire alabiekin ez dut ikan. Nire seme alaba, belarri xa, indiarakoi, badak xea, baina eurakin ez duin. Eta hor, ba, eten da. Distintzinua amak itenena, amak anai eiri, ika. Eta bai, guri, bai, zuka. Bai. Eta esatik ez dakit. Ni mutiko, sobretodo, baina geixen edi, eh? Bai. Eta neskaia izatik ez. Mutiko ibaita. Ez da, fina, gauza fina udela kondo. Neskaia. Bera kondo izatxea baina, arren arreberi, zu esatu ustez. Transmisio falta. Baina, transmisio falta, transmisio ez tona izan, itxi dagoela, izteiati, batzuk iztei itxi izan zone, gurata. Bai, osea, etxone transmitio, pentsaiten ebelako, etzala, egokisea, hola berbeina. Jo, edukazio faltia, ero gure amai, edukazio faltia pentsaiten ebelako. Bai. Batzu bai, baguraso batzu pentsaiten ebelako sakarra guazala. Edo, bueno, hori kenduen biazala apur bat gure hizkuntzatik, ez? Eta argi dago, hori, nunbaitetik etorri dala, mespretsu bat, nik ez dakit erlijinuak eukidaben zer ikusisa, o zerk eukidaben, baina zatartzat, hori, hizkuntziaren ezaugarri bat, satartzat joso nahi. Karo, xakon, estamentuekin eta jerarkiakin eta loturia, ez da? Txaunan oso ondo ikusitza, gu itzunan oso baserritarran kontakoak. Bai, eta kalegiro eta gari hartan erdera zeruat ezunan gehiago. Baina giro ba, ilustrau xamarretan etzunan, ika pentsau bez. Ika pentsau bez. Bai. Nik usteko komplejo. Bai. Zatik, kala etorritik kalien ika ikia, hola, of. Geure komplejoak, nik uste, baserritar komplejoak egitea, igual gu gara jartan, fin ingo gara. Ika igual txin izitea da ibiliko gine. Gu koloko komplejoak egin ibilikia, geho irakustia, hori benten diuen bida. Igual bai izako da baserriti datorren gauza bat, eta igual hori begaltzen fanda, baina mutikuak ez da izati mantenu dagoen, danzkak ez? Ez da girrarua, ez girrarua da. Esaten dago gaina, emakumeek ika egia itxusisa badala, gizonezkoak ez, baina emakumeek. Guk, gazkaxea esaten oskuen dien darrea, zikin genien, mutilak euren artian euskia zikin duen. Eta inkluso kalekuak, bai. Bai, eta ez da gaina mutila itxola, kaxero zora horreatik inoiz esan izan xaten. Ba, igual, nire kasuan, ala osko lagunak etorri, eta geure artian,
ika hasi eta mutilak burla. Mutiko keixekin, ero sakar keixekin bai lotu izan dela, ez? Emuten dau. Eta hori, gizon artean ibiltzeko gauza bat. Eta orduan, ba, emakumia hiri, ba, peaiken ez torzen zeo zebalitza moguan. Hori, bali, dago da, matxismoa porlopeatia, egon hori be, zeitik, neskak, emuten dau, ika, badabitz, hola gauza sakarra ero baldarra dela, ez? Emakumia, zan, alaxe, izan biezan suabigua, izan biezan edukadigua, eta izan biezan. Gizakumia berriz, baldarrago izan biezan. Ika egiten dauen emakumia, da igual baldarra edo baldarkixia edo ez ditu. Bai? Eta ba, gizonezkoan artian ez, gizonezkoa, ba, gizona ba, inkluso, ez dakit. Etzunan jasua, etzunan dotoria, zunan txusma izkuntza. Hori. Eta mutikuak, beti dukizune eskubide gehiago, txusma izateko, be, biharrezko bada, lotza bai hau izateko, eskubide horraik izan txun beti emakumiok fina hau, zintzu hau, esameku hau, ez beti izan behar izan xo nau. Beti demostrau biharra, ez da? Beti txukun eta edukazinuakin eta zuka eta berorik abaldin mauna hobeto, ez? Ondio, komar respeto esateana, ez? Izonak aztokizia bat ikia, ba, bueno, normala, zan, baina guk ikia, ez? Osa, balorazio desberdina dako sozidadiak emakumienak eta gizunenak. Ja. Olako sartaba soldei ezeren ikai igual eta ez ditu kaxera, o ke kaxera, mina erdeaz, ke kaxera. Orduan baiak, anblau edo jarri egin duzu. Dai. Bastertu moguan, ez dakit, bastertu edo esan guai. Oin bai, alkartetan emakumia sartu gara, taleko askotan ez, baina hor gauza asko ondia urte askotan gizonezkoena bakarri zirenak, ondiek. Jarraitzuten da beleko askotan. Ai. Eta hor nire ustez asko landu daude beak eta mantenu daude. Beste alternatiba bat egin gizonak. Emakumi etxamaten taberna be, gizonak eurek egin izkubietanak. Zaten gu, zemate deporte eta zemate inua zeien, mutila bai bine guk ez, eh? Etxetik kanpoko eremu sozial hori gizakumiak beti eukizu nahi, ezta? Dala aizialdi xan edo dala lantoki xan, ezta? Zeria, etxetik kanpora, bueno, etxetik kanpora lana izan dagoenak beti, izan ditun gizakumiak, ez ton. Eta egisa da, hor bizirauteko eremu bat eukidabela gizakumien arteko ika horrek. Eta emakumiak berriz, etxetik kanpora lan egiten, geherua hasi ditun. Ja, emakumien arteko ika hori galdute eguela. Eta orduan, ba, bihar bada, bai, igual gizakumien ikak bizirik iraunxo nahi zuzen, hori, eukidabelako, maila sozialeko eremu hori ez da erabiltzeko, berdinen arteko talde horreik, gizakumienak. Horatik galdu da geho, gutxitxoa bali, esantxuei bakarrekin, eta geho azken orduko ba, gutxitxu. Nik uste zan gehiela, galtzen, galtzen, galtzen. Claro, eta gero hola ze galtzen da.